Baina esker, eh? Eta hori? Lorien gatik. Eta zein ebi alitu ba? Ez dituzu zu bidali? Ni zertako. Baina guenik. Gaurre mesurik gabe? Aurreko astetan bezala, igual. Konfunditu ingo ziren. Hiru aliz konfunditu. Ez duzu ezer esan behar, eh? Hildakoak hilda daude, dakitxo. Bai, batez ere aieta zaztutzen garenean. Bihartot, argitu inbiot. Bihartu gara zuzintzen.